Beno, aio, bai, agur, ta gero arte, bai, ikusiko gaitu, bai. Azken aldin, zenbat talde izan dio agur, Ba gaurkoan, ez dugu agurrik esango, kaixo esango dugu bai, kaixo, aspaldian, arrakasta hundian ibilizan talde bat, berriz edator, martxan, jira eder batekin. Eta gaur, gurekin izango dira hemen, inoki batzuk iten, bai. Ei, kaixo eta ongi etorri, torri honea, zatozte barroaino. Kaixo lagunak, eguerdion, eta upa Jose, eta upa Aitor, zemu zaudete, bota boztekoa. Ondo? Ondo, eta zu? Ondo. Ezin, hobe, zuek hemen izan da. Latzen badator berriro, ez da? Bai. Leheno bezain gogorra etorrikoa, o lasaitu intzeate, edo zer? Bueno, intentzioa zan lehen gomoan itzultzea. Lehen gogorra baginan, edo biguna baginan, lehen ginanen antzera bueltatzea. Gaina disko bagara godu ontxe bertan, eta disko hortan, oin 30 urteko kantuak zianan arima beba dauz, melodia eta gauza askotan, orduan hango erdi eta gaurko erdi barriak beba dauz. Orduan guendikan fleksibilitatea eta dana dakazu, ez da? Bai, egizia zan guztora ebiliga. Guri konponitea eta hori gauza... Hoi barruan ean bate, ez da gaztetasun hori gure afizinua hauxe da. Así que gure denpora librian, horta biltzen da. Bikain. Bueno, eta, zukalden zemuz moldatzen zeate? Bueno, zeo zer. Zeo zer, Bueno, janin inbiardek, ez da? Gauza oso sofistikagoak, okerra. Bai, lasai, gaur ingo jauna, nioki batzu prepatu dituzu sekula, niokiak? Nik ez. Ba gaur prepatuko izkiau, eta gaina orea eta dana prestatuko jau, eta aldi berian, ze kontzertu, nundik noa, diskan ze topatuko deun, Durangoako azokan ebaiongo zatela, eta danetik anitzen jau. Ados? Oso ondo. Adi lagunak, ehundoko saio bat horreta. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuet pausuz pausu, nundik noa ebiliko gehan, nioki hauek iteko garaian, Florentziako erara ingo dugu, bale? Hemen daude osaia Florentziako erara iteko, baina niokiak iteko hemen dazkau patata, dakau gazta, irina, arrautza, gaztan bera, eta intxaur moskatua. Gatza pixkate bai botako jau, eta ingo duguna da lehen da bizi, mikrounian egoziko ditugu patatak. Sekula inaldezu horire. Bai, Filmakin biltzen jau, sartu mikrounian, eta 8 minutuan egozita dengo dira. Aldi hain egozita uretan, baina ur gehiago harrapatzeko eta gero irin gehiago bota bertzaio eta orduan hau egiteko errezta egiteko oso ondo dago mikroinian egozita. Bale, eta gero hemen Florentziako erara iteko saltza, hasiko gana da, irugiarra gorritzen lapikuan, behin gorrituta dakaunian, botako dugu bertara tomatek eta baratzuria, pipermina jarriko jau, pikante salia galtzate. Ba, purtsa bai. Bai. Ba, orduan botako zio. Ba, purtsa bat, bestela bi botako zizkio. Bota bi. Bi botako zizkio. Gero jarriko zio, zia zerbak eta gaztare bai bertan, eta niokiak egozita dadonian, bertara gehitu, denan astu, eta platera datuko dugu. Ados? Hori, Florentziakoak Napolesen diferente iken dira. Seguru baietz. Eta seguru Florentzian bertare bai, segun ze lekutan hau, bakoitzak epakik. Cada maestrillo tiene su librillo. Ba, hola, gertate, marmitako bezala, zuen etxen da gure etxen, atzeko izango, baino bakoitza bere ikutu bazekak. Gaur gure ikutu emango jau, eta aldi berian ondo pasa. Esan dakua, nik hauek mikrounia sartuko ditute goztea, eta bitako batekin gauna da, nasketa hori prestatzen jun. Nasketa prestatzeko, behitu, emango izuet, boltxo bat, baitare, xetzeko hemen, behitu. Gazta xetzeko, haudek parmesanua. Eta hemen, eukingo ekau, adibidez. Vale. Hemen hola ite jok, dana ez diau ber, bale? Hola, pusketa bat itekenia nahikoa. Eta gero, horrei gehituko jok. Gaztan bera, irina, arrautza, eta baita ere, intxaur moskatua. Hau jo, bolkatu pixka bertiu, bale? Mendekan pixka bakarrikan motakazio, bale? Gertatu zaiteke, katza botata, katza frola, eta jendia bolkatu nahi, ama. Pixka bota, nik emango goiara txiki bat, eta botako ekena goiara txiki baten, hola, puntxa bat jarri eta listo.
Vale? Venga, hoi zure kontu, eta zuk adibidez hemendikan lau ale baratzuri behar ditugu eta zuritzen jun, vale? Vale. Nik hau egosten jarrikoet, hemen daga papel plastikitua, buelta batzuk eman, eta badi joa. Mikrouñia. Bueno, eta, ja, kontzertu pare bat eman dituzu, ezta? Bueltan zaudetela esan aurretik, ezta? Bai, justo, bueno, berez, elkartu ginean ondala urti eta zeo zer edo. Eta gure asmoa esan, disko barri batekin bueltaikia, material barrixakin, eta orduan astea joten, ez da, zuzenekotan. Baina, tartian suerta duzen Atortxu Rockeko festivala, eta oso gustora familian kontzertu hortara, horretik jogeben kontzertu hori, baina horren aurretik, aste bete lehena bingeben Zorrozako gaztetxean beste bat, pentsagoaz igual lokaletik eta zuzenekotara Atortxuko moduko estenatokia handi batera salto handixa marra izan alzala. Txiri, lasai, ez da? Eta esan gara, guazen tarteko zeo zeitea eta horretik egin bi kontzertu horreik ustailian, bai. Eta oso politia izan zen, hori zorrotzakua, beroketa moan zana, azkenean bihurtu zen, zerroi magikua. Bai, Eta gero atortxukoa ja... Horre, bueno, gualdi gazte zaudete, baina horri ja bendetako gaztaroa bueltatuko zinaten, ez da, guztua, ez da, zenbat urte ontziate elkarrekin jogabe? 17. 17, 17 urte atzera bikotiakin bueltatzia bezala, o nola izan deken bilakaera? Bai. Bai, prozesua azkenean intentzu izan da, erabaten. Sartu ginean egorkaz izan apurua baterian da hori, animo ginean, eta poliki sartzen ginean danian, eta ostra, sartzen gaitzen ben gauza askotan batera, eta horretorri dira lehenengo kontzertua, gero diskua, eta inundiko danak. Eta, zein bueltatu zate? Hor badaki gaina, zuen taldia zala, gaztetan elkarrekin gelaki dia, galegila, ez da? Bai, elkarrekin zendutela, lau zinaten, Laura gueltatu zate, zema zinaten? Bueno, orduan ginean, punta ginean, justo oingua ginean iru. Jose Mari, neu eta Gorka. Klase berdinean ginean, eta gero futbolienik ezaguetan neben Marti, gitarrista, eta gero Marti sartu zen, eta lauro ginean, eta oinguan Marti ez da animau, eta haren ordez, Ierko Ortiz, eta oso guztua. Apur bat edadia bajau. Edadia bajau, gaztutasuna sartu berriz, Ondo. Ona. Zenbat singelekin bueltatu zate? Diska berrian zenbat abesti daude? Singelak eta du lehenengo Memento Mori urten zan, bideoklip poli batekin, Jon Goikotxeakin jakua, eta gero haren ostian bideolirik bat, eroi direnak, berdinakin ja, eta bi single, eta gaur ja diskua osorik urtengo da. Durangora. Claro, Durangoko azokan zaudete gainea, guain, gaur, bihar da etzi, ez da? Bai. Onda, eta esan dezu bideoklipa bakazuela. Bai, lehenengo singelana eta gero bigarrena izan denena, baita. Bikain. Ikusin goi hau, ez da? Bai, Bikain. Oazen ikustea. Ikote, egundokoa, ez da? Eta egia esan gaztetasuna hor nabarmentzek, Ona, eske jende asko torreik eta gero aldatzen jutek eta urtian aurrea, jendeak xumetzen jutek eta zuek etzate, bate xumetzen, ez da? Edadia da buruen dagoela, ez? Bai, dudi gabe, horri herri jau, bai. Bueno, zerton batuko dugu abesti honetan, zertaz hitz egiten dezue? Bueno, honen titulua Memento Mori, Bai. eta hola, esan nahia erabaten apur bat makabru edo gogorra izaten bada, dala gogoratu hilko garela danok. Erabaten gabitzena esaten da, gogoratu bizin bihar dala bitartian. Dudi gabe. Orduan, gure mesua alde hortatik hori izan da. Naiz da, heavy toke hori emun kalaberak eta hori, bizin bidala bitartian. Dudi gabe, ona. Bai, eta erakutsi nahi izan duen apur bat bideoklipan da, pertsona baten umedanetik eta nagusitu arte eta zahartu arte prozesu hori, ez da, apur bat. Ona, oso ona. Eta az esan behar nizuen, adibidez, kantu hau guztiak eta esan dezu goendala urte tardi elkartu sinatela, orduan hasi sinaten doinu berrikiten, letrakiten, dena moldatzen, nola moldatu zate hau guztiakin? Bueno,
azkenean prozesua... Rolak aldatu india, guan dela 20 urte eta guain guak, o antzeko jarraitu historia. Bastante antzera. Bastante antzera. Azkenean inertziak hartzen da bakoitzak beriak. Eta, bai, bueno, gauza barriak ikia zerotik, gauza oso politia izan da, bai. Zatik aurkitu gara, bueno, injun estilo musikala bastante antzerakoa dela, oindala 30 urte zana. Eta alde hortatik, bueno, sorpresa politia izan da, baina beste alde batetik injun, oindala 30 urte 4 pistas baten geratu zen tema batzuk berreskuratu, eta handik tema batzuk hartu, eta haren arima eta badau. Diskontan, orduan danetik dago. Osea, barruan zenukaten hor beti izaten zuen, no? Musikeroko guk errezetak bezala karta batiteko garaia, hor bat beti txintxilika gelditzen dek, eta esateko, hau batein berdiu, eta orduan berreskuratu duzu guendala 30 urte idatzitako eta indako abestien bat. Ba, izate, guk itxige benean epoka horretan, 3. disko bat grabaitia goia zen, eta justo bukatzen gebitzela ja prozesua grabatzea sartzeko, bor suertauzan eta erabaki izan eiztea. Gainea hor utzi zen duten, tontorrian zinaudeten, ez da, gailurrian zinaudeten, puri jan, ze gertatu zen hor? Gaztia bebaginan oso gaztiak, eta, bueno, beti gertatzen dira gauzak, baina, gure erabaki izan zen, hasin ginen moduen, zatik, zutzi eta kitxo. Eta, nire aldetik, gorri utzi neben, eta gero torri zian beste talde batzuk, eta, beste estilo batzuk, eta, bere prozesua dako, eta berriz oin bueltau garan honetan, berriz jebizale eta musikazale garala. Inoiz ez dezuela gaur du musika itea, Igre Jose jarraituek beti. Ez, nire geldik egon naiz. Bai. Atzenean, beste bide batzuk hartzen dozu, beste esperientzia batzuk, eta bai, hon naiz, urte, mortoske bat geldi. Geldik, eta, baino hori bisilitan ebitxe bezala, ez gaztutzen, ez da hori barroan eamatek. Ez, egisa da, kuriosua da, Amaz aspirtu eta gero buelta, eta hasi joten, eta atzamarrak akorda biten zian. Nire akordatu, no? Nire esate, latzen zetorretan, zein gozu, barruan itxeka, esate, ari eltxe ziau. Gazte-gaztetatik entzun dizkia una bestiak izan dituk, zuen kontzertutan izan dagoan hauk, eta egia esan, gaztetan sartzen zaizkin gauza horiek odolian hor gelditzeituk, ez da? Eta zuen abestiak Euskal Herrian, eta Euskal Herri kanpo pentsatea bate baino gehiago, horre emango izkikela bizita guztian, ez da? Bueno, guretzat azkenean politia da, eta horre bada, hainbeste urten ostian bueltau, eta jente dana atortxu baten zure kantuak kantatzen zurekin batera, hori zina apagau. Hori... Baina, kristona, lortu zenuten, azkenian, sasoi horretan ebain nundik noa ibili, zenbat kontzertu, irratian behin da berriz, premiuak, danetikan, ez da? Bai, epoka horretan, beste epoka bat zabe bai, eta, erabaten, gustora ibili ginen, eta nik ez dakit tontorra nun zegoen, baina gustora ibili ginen eta gustora itxik eben. Ego esan ni zein goxu esan dizu, eta hor lastan are bai, hor txiko gabesti bat, danon nahotan ibiliekena, ez da? Bai, azkenian apur bat klasikote bihurtu dana urtetan, eta, horrek kuriosu da dako gaina kantu horrek irratian orduan importantia zian, singela zein zan eta besti, eta taldian erabakisa zan, lastanak itzala singela. Eta gu babesketan saiaketan gina, zatik, guztien gena por melodikua eta bestia, eta beste kainerua, gu kainerua. Eta etzan izan singela inoiz, baina jentiek eskatuz, single bihurtu zen. Single hori jendiei barroaino sartu guan, irratian zenbat aliz botako ziren besti hori, eta azkenian pegaditu hauala, ez da? Osea, eta polita. Eta danak, ongaitu maite minduta, noiz, eta holako abestik barroaino sartituk. Nera bezaroko iztoixo bada, ez? Barruan gaketan dian horretxakuak. Eta maite mintzia, osa politia. Gaina, zuke abesti haure, alabakin abestu zendun, ez da? Bai, ura bere bidean ere onginan, eta oso salia da, oso gitarra jotzen, kantuan, oso, beak ura da, bundu ondan sartu izan dolengo estudia dut, hori dana importanti dela. Baina, gustora, eta hori ura bere bidean sartzeko ikusi zagoenean aukeraren bat hor sartu zen, eta, guretzat izan zen, azkenian izan duzu, ondo urteten bada, ondo, eta gizki urteten bada, unkigarri izango, eta oso politia zen, oso politia zen. Bueno, launak, hemen itzein da itzein, eta gauzak aurreatu ditugu. Horrei patata saltzia faltatzea, nahiko gorra hongoek puntxuan dago. Puntxuan. Horrei patata sartuko jau, azkenengo ikutu emateko. Eta, gero jungo geha gainuntzeko gauzakin. Hau txiko du pixa doztutzen bezala bihatzak errekoaiz. Eta ingo deuna da erreportai bat ikustea jungo geha.
Lekaberrira jungo gea, eta bertan, gaurkoan patatak ikusiko ditugu. Guazen bertara. Kaixo Joseba, Iban naiz, Lekaberriko arduraduna, hemen Narbaizan gaude, Arabako Lautadan, eta gaurkoan pataten munduan murgilduko gara. Hemen gaude gure biltegian, eta sailkatze prozesua hasi baino lehen, azalduko dizuet zeintzuk diren daukagun barietate motak. Momentu honetan, bi barietate desberdin ditugu. Alde batetik espunta, eta beste aldetik agria. Hau, espunta da, pixkat luzeagoa da, eta barrutik hori kolore argia dauka. Eta honek, agriak, barrutik, hori potente bat dauka, eta pixkat biribilagoa da. Espunta normalean erabiltzen da patata tortillak egiteko, edo gisatzeko, edola. Eta agria erabiltzen da fritura profesional bat lortzeko, edo lan testura krujiente edo gelditzeko. Olio askoz gutxiago hartzen dau, frigitzerakoan, eta honek, gisatzerakoan, pixka bat desegiten da, eta kaldoa edo pixka bat loditu egiten du. Eta zapore aldetik, antzekoak dira. Agian agria, pixka bat intentsoagoa daka zaporea. Normalean, patatak, maiatzaren hasieran edo sartzen dira lurrean, eta urriaren hasieran edo, urrian zehar batzen ditugu. Aurten, urte normal bat izan da. Iazkoarekin konparatuta, normala izan da bai. Iazko urtea katastrofikoa izan zen. Euria eta euria egon zen, eta azkenian ezin genituen lurzoruetatik hartu, eta han gelditu ziren. Hemen automatikoki sailkatu dira tamainaz, baino azkenengo biztazoa edo egin behar diogu. Zertarako, berde daudenak, edo moztutak daudena, edo itxusiak direnak, aurra sakuetara juteko. Hori bai, hemendik aurrera pasatzen dena, zuzenean sakuetara. Jakin dezazuen, hemen bi formatu ezberdin ditugula. 25 kiloko sakua eta 15 kiloko sakua. Eta erosteko, ona Narbaizara etorri, benta zuzena izaten dela, eta gonbidatuta zaudete. Joseba, ikusi oso zelan itxodun pataten zailkapena, eta nahi baduzute gure lekaleak edo gure patatak dastatu, hemendik Narbaizatik pasa, Lekaberritik, eta hemen itxaruten zaituztegu. Aupa Iban, eta gora ire usta berria. Egia sanoz patatan mordo bat ikusi dugu, eta lehen urtean etzula bateatea. Hoi da pena, landatuta bategabe gelditzia. Bai. Bueno, eskerrik asko eukutzi egena batikan, eta bakizuen zuenak, Araba jun, dan salmenta zuzena iteu, patata, lekalek, eta goxatu arazi. Eskerrik asko, Iban, guri olako elikagai egitegatik, ez da? Olako jende gabe zein bergenu, musika gabere gaizki, baina oie gabere, Hori importantea da. Dana importantea, dana. Bueno, gurian jarraitzeko. Hemen, inberdekena patatan mamillatea, azalak enduko zio, bertara bota, Jose, eta aurrenea txikitu eskuakin onduan, eta dana puretxo bat iteken nian, denakin elkartuko, bale? Ados. Gero ikusiko dugu, hemen irinakat, gero, inbiar ditugu niokiak. Gero niokiak iteko masadak haunian, itea, luzatu, txistorrantzeko bat itea, pusketatxoak moztu, eta behitu, hemen dakau, aparatotxo hau, eta hemen jartzen dira pusketak, eta eskukin nola, terrat, eta niokia prest. Irina hortako zekau. Baina ikusten badu oso biguña hola, irin pixkate aldeo bota. Baina nik uste primean gatukola, bale? Bueno, hauek hemen, hori hor, eta iaitor, behitu, hemen irugi jarra sekau, eta ingo zionadek bastarreko okendu. Bale, bastarrekoak entzeiok, eta besti igual erditik anitek, eta pusketak iteitu. Hori salteatzeko, gio batzu ja, tomatek eta gainuntzeko zagaia jartzeko bertan, bale? Osondo. Bueno, noiz hasten da zuen bira zehazki? Bakit, asteburuntan Durangon zaudetela, gaurre bai, baino lehendabiziko kontzertua, espeziala izango lehendabiziko, ez da? Bai, horre gatoze atortxutik eta zorrotzatik, baina ja bira ofiziala latzenena hasiko da 2026an, urtarrilak 3 hasiko gara, eta izango dira sala hola polikenetan, Jibilaz, Santana eta Zazpi, San Agustinen,
Totem be bai. Ope, leku honetan, ez da? Dana gainea hortuta dauz, berien agortu zian, guetzat hori da, vamos, hoi... Ona. Gaur egun ez dakit pasean da sold out daulako historia honekin, baina, bueno, guretzat gogore bada, sala hortan metzet jenti egotea, eta txatik azkenean talde baten gauzari garrantzitsuna sala da, ez? Berotasun hori, eta hor da beretako gauza bat. Eta zuentzako akustikua eta soinuak eta ondo izatiare hori, segun nun, iertzen dezu zuek guk. Gu askotan ez, gu dantzan ibiltzea ditu guztua, baina azkenean zuentzako garrantzitsuak hori, ez da? Garrantzitsua, bai. Eta sala horreik emungozku hori, berotasun hori, soinu hori. Eta gero, arrezkero daku, beste Euskal Herritik kanpora festival erraldoi batzutan nengo gara bai, Rock Imperium, Zeta Live, Leyendas del Rock. Hasi eta holako historiakin eharradek, ez da, Bai, guretzat... Bueno, horiek, ondo indako lanak utzi zen dituztelako, ez da? Azkenian, jendia saiziok zuen entzuteko, ez da? Basta izar izango da, baina ikustea jentia esperuan edo espektante, guretzat polita da. Bikain. Eta hor, adibidez, kontzertu batea zoazten nian. Zuek nahiko zuena da, beti, bueno, nik esate zukaldari bezala, plater berri jakin, area eraman, baina hor, kantu mitikuak bai jendia saie, ongoek, ez da? Bai, hori... Zenba kantu jozitu zue kontzertu batian? Oingo bida hontan bastante izango dira. Eta, bueno, ja, 3. diskako kantu barriak bezartuko dira, eta nik uste dut repertorio ahalik eta politena eta kompletuena egin zehatuko bazela. Mitiko horiekin, baten bat hasieran, hori pentsatuta da, baten bat hasieran, beste bat bukaeran. Bai. Hori hoja baten... Baten bat bi aldiz jotzen dare bai, edo kontzertuan behin bakarrik jotzea besti bat. Bueno, lehenengo disko bakarra zauenean, bai, berdina bi aldiz joteko biharra zauen, baina, bueno, gaur egun dauen repertorio eta diskuekin ez dau biharrik printzipioz, naiz, bueno, ikusiku, Azkenian kontzertu bagoitza puntua da. Eskau itek, ez da? Ikusiku. Ondo. Eta, geho, normalian, sala itxitan jok berdezue denbora guztia, o librean ebai joko zuen unbaiten? Hor, negu partian izango dira sala itxitxeak. Vale. Eta geho jaudalari begira... San Ferminetan, o azte nagusitan, edo olako... Momentuz ez dago lotuta, zentzu horretan. Dauz, Aitorre komentu dauen festival horreik, uda partian, horrei bai diala... Bai, horrei festival erralduia dira, azkenean, Cartagenan, Barcelonan, hortizia, Zamoran, Eta sala horietakoen bat, gustokoena, o bat esate zuena, leheno pila gozatzen zenuen eta irrikitan zaudetela berriro sala horreta juteko? Bitu, lehen kafean txokien ibili ginen asko eta oso leku politia zaguetzat, baina oinguan goia Santana goeta zazpira eta ni egonez kontzertu ikustenan da hango soinua, bueno, gero unen ere taldiak megonitzen eukinen aukeria eta soinua oso berezia da, oso ona. Baina, bueno, bakoitza beria dako, Jimmy Jazz adibidez kutxunetakoa da, osea, danak salak oso politia dira, eta, bueno, eta ez dunak esan zatik, Euskal Herrian sala oso potentia da sortizian. Eta, adibidez esan dezuena, Euskal Herritik kanpore ibiliko zeatela, zer lekutan daskazu jarraitzaile gehiena edo nola, esatezu, ez tekit, omarri dalden edo ez tekit hola lekun bat esatezu, han jarraitze zigutek. Bueno, mesuak eta iristen dira egisa esan, eta bastante, eta guretzat hori interes politia da, bai. Baina, bueno, ikusten du hor euskerako, badakola berezitasuna, ez? Nik ondio garaia lehen hau Baiekasen kontzertua jota, sala batenan dana jentez gainezka, eta gehiago kontzertu bukatu, eta dana, esto, de qué va? Bai, no? Entendiu ez, baina, bueno, musika azkenia unibertsala da, era baten. Hombre, guk zenbat abesti daude txikitatikan abestitu zula eta jarti eta igual guain berrio entzutetu zula eta etzenekin ez da zertaz aizian askotan, ez da? Eta gaur egun, esateko, ostras, ontaz edituk eta. Baina... Hoi reflexiona, zatik, euskera dakura gutxietxitxa moan, guk, zatik, euskera ez dago ulertzen eta juretzat gutxi izango zamoan, zenbat talde ingles etorten dian da jente asko... Eta gu abestizki, eta venga, guztua, azkenian doinua barroaino sartzek genian, barroaino sartzek, ez da? Gaina euskeria bastante jebia da, fonetikamente. Bai, Bai. Bueno, eta horri iluzio egiten dezu ez dakit talden batekin jotzia, esatezu, talde honekin, esatek, gustatzen zaigu, askotan izan gaituk hauekin, gure teloneroko behai eguriako etzekilat. Bueno, salatan etorriko da gurekin Quartz taldia.
Indarra dira horiek. Bai, horre dira iparraldeko bi pertsona dira, bakarrik, eta, Bai. talde ezaguna Euskal Herrian, eta beraiekin ingo zalanak. Zaiatanak beraiekin justu azte? Bai, Ona. bai, honi ondala urte pare bat ezautu ginen olako jai baten, eta, elkartu gara azkenian, bira baten, eta, polita. Nola zia patata hori, Jose? Baixoa, poliki, bai. Horra, hoi xilikan eman da, eman da. Gurrian, ibili. Samurtu alda. Bai, apurra bai. A ver. Ondo zio. Igual, una prueba bota, Nik uste ditu ondo ziakela, Lehme botatu apur bat eta. Bai, bai. Gatza botako zio pixkat. Gatza tanto botako zio, vale? Eta, betu, azu, bilen arten diteko, betu, Zatik, anoain horri egurra eman bertzako, eta dana nahiko berdindua geldu orduan. Erdila bota honea, Vale. oidek, eta bilen artianin egurra eman, eta txukun jarriko ju hori. Vale. Eskuak ondo barbituta. Bueno, eta baldakazue kontzertu ikola gogokuena esatekena, ostras, kontzertu hau latza izanuan. Etzekiat berriro zehose anteko egingo jaun, o saiatuko gaituk, edo etzekiat kutxune bat. Ni buruan dakot, latzenek eukidau oinguakin hiru garai eukidau. Eta bigarren garaixa, 2007, 2008 inguru hortan bueltau ginean errezu, Nafarruan. Herritxo txiki baten gaztetxian jogo eben, eta igual justo buelta horren lehenengoa salako, edo ez dakit. Zantzan, zoragarrixa. Sardi baten danok, gu dana emuten, emozionauta, gentia bezoatuta, nik oso oroipan politia gotu horren. Eta pene harra. Ez askotan kontzertuak relatiboa dira, batzutan igual jente gutxi ukin o gazkokin, bakoitza bere bibentzia dako, eta bere magia, eta, danetik, nik Bakak baten bat, hori dira esan ze gustatzen sala txiki baten, herriko plaza baten, makrokontzertuak, azkenian bakoitzan bere xarma, bere gauza honak eta txarrak goiko txik, ez da? Gu gixau ginen, gure garaian gaztetxeruak, eta orduan salak tan baino gaztetxetan jote zan, eta gero, frontoitan lehena asko, jaietan beti frontoian jarte zanean, gaur egun hori apur bat aldatuta dau, hobetuta, eta, gu garai bakoitzian amolda huiten gara, dauen ari. Eta guain adibidez, leheno, ez dakit, seguru gaztia sinatela, eta kamerinuan etzen dutela, zer eskatzen, guaine gazte zeate, baina igual, exigentzi pixka gehiokin zatozte. Ez? Ez pentsau. Oinatiko ga. Vale. Bona, hemen pipermin bat, eta zande bire bai, ez da? Bai, bigarren egotako zionen. Venga. Nola ziak, hoi? Oia. Bueno, jau bila. Jose, honek abantaia, zekak eskua garbilakin harrapatuik hori, eta errexo zebilek, ez da? Bai, baixai. Lana inda eman diok. Vale. Ondo, itxura harra, baitu, Oain esan dakua. Ingo ituguna da, gero. Txoixua prestatu, baitu. Bat baino, hemen biatako eskiu. Vale, horrela, xe. Eta, iten deuna da, dena luzatu, vale? Baitu, guandikan patatak rumito batzu bat daude. Ja, igual, geixo naztu bat. Bai, atea hola eta eurra eman eskuakin, vale. eta fin utziko ju. Bueno, eta, garai politenak, pasata zeudek, zein izan zian, edo etortzeko zeude. Bueno, etorretako ezin de kontatu gandikan ezin dio, baino. Lehengoko urtetak digan zein izan ditona. Aurrenak hasiera horiek izan zian harrenak, edo... Danak, azkenean bere xarbadako, egitxa da esan iraganea begira ezin gara egon, eta azkenean beti izan dana momentua aprobetxau idala, ez? Eta etorkizunekoa, etorriko da, etortzen danean, eta lehen esan duguan, memento mori, bizitza aprobetxau ontxe momentua, eta gaur hementxe sukaldatzen. Biharkoa, ez da? Hoi da. Baina, bueno, egongo ekor ezatekena, jode, zintuan ian, amasei urtein hasi sinatela, hori izango guan, eharra izango guan, ez da? Holtzetan hasi, busatzen... Hasi zorame bat izan zen, Bai, horrekin gaina, amez baten barruan sentitxe zara, ez dakotze besterik buruan, izan zen, eta gaina, halako baten ikustia gentia zure tanto kabesten, eta, bueno, izan zen, oso... Baina, hoi baino hasi... Amez bat, betete amon. Baina hoi baino hasira, igual arte, politiko izan zen, lehenengo marxalitua, metalfone, eta igual, gitarra elektrikia lehenengoa, eta dana nobedadia, eta
kantuan zeinekin godau, eta... hor... Bueno, azkenian, bueno, bai, orduan zan, aventura totala. Aventura totala, tamaino gaztetan, hoi gustatzek, ez da, esatezuna gaztia, aventura, jendia herri bate iritsita irrikitan, da kasu iten, da bestia, eta hoi mesortzi hogei urtekin izan berdik, oso berezia, ez da? Zenbat urtekin lagazen uten, zenbat urte arte ontzinaten horla? Ba, lehenengo gara izan, eta 2 urtekin, izango zen, jarri da bela, ja. Bai, hasi ingo ginean, Hasi 15. 15. Latzen logua ikastolan, eskolan, batxiratuen. Matematika klasian, o... Segura, Plastikan seguro, eta zoinketan ere. Baina historian o matematikan horrateako guan, ez da? Salike. Bueno, launak, hemen utziko ditugu tomate goxatzen, gio ziazerbak eta gazta botako jo, nioki jakiten jarriko geari bueltan, eta bitarten jungo geana da, azpeitiraino. Handa, egaina unditia, gozogile egonna, eta gaurkuan badator kokodrilo errakin. Guazen ikustea. Bueno, Joseba, berriro hemen azpititik egaina gozotegitik da gaur eingoi hau Gabonetako errezetan berezi bat. Guazen itea. Gabonetan, egaina gozotegian egiten ditugu mota askotako gozuek. Turroiek, polboroiek, mazapanak, figuritak, girlatxea, bonboiak, pan de Cádiz, deitzen zaiona, tradizionalak beti nizen die, eta gaur egun asko inoba deu, bati bat txokolatezko gazte jendiei, txokolatezko turroiek gustatzezako. Txokolatezko turroietan arrakastatzunak haue die. Kurruskarille, praline kurruskarille eta Pandora. Honek damazki 13 fruta barruen. Fruta lehorrak eta olako motako tabletak egiten ditugu. Urtarrilen zazpirarte ez geha gelditzen. Eta baino, obradorea jungo beha, eta sorpresa bat mango izuet. Ikusiko zute, ze motatako gozue ingo dugu. Txikitxue. Bueno, gaur mazapanezko kokodrilu ingo dugu. Prozesu luzie da. Hau da nahiteko astebete berrezeten. Mazapanezko kokodrilu iteko 3 errezeta inberdie. Bada mazapana iteko berdeu egin almibar bat lehen. Almibar bat zer da? Almibar bat da azukri eta ure 103 grado eta eamati. Behin horite deunin, irabiatuko deu almendrakin eta glukosakin. Glukosa deu azukre konzentrau bat likiduen, semilikiduen da ona. Eta almendra, leri dago almendrie. Eta bueno, oso almendra ona da. Eta osten danin orduan landuko du. Mazapana nundi dator Arabi handik. Arabiek lurralde guztietan ibili dina, frutu lehorra asko ibili debe, eta jatorrike Arabie da. Hau gure etxien, ni umetatik ikusi zedet, umetan ustez bildurre ematezibela kokodriluk ikustie, da hau gure atxe Iruñan eontzan ikasten, eta handik ekarri zuen, da, bueno, Gabonetan tradizioa da. Gero inberdeu, gorringo, krema. Kazuela baten jarri, egozi ondo, ezetasun guztiek kendu arte, eta gero ingo deu osten lagau. Osagaile kultura askotako die. Adibidez, almendra leridatik hartze deu, arrautzek tolosatiken, fruta lehorrak aragoitiken etortzeiek egenak, eta ure nuarbeku. Hemen dago, azkeneko geruza kokodriluna. Da, mazapan de Toledo deitzen zaio. Toledon da, ohitura asko dago mazapana erabiltzeko, eta, bueno, hau da, almendra, azukrea eta zuringoa, nahaztuta. Montaketiteko inberdeuna da, plastilina egin bezala txoixo handi batein, eta keixek jartzen jun. Gero, jarriko jo geruza bat, mazapan gorringukin indekue. Gero beste geruza bat, txokolatezko mazapana jarriko jo. Eta bukaeran Toledo beste geruza bat azkenekue, labea emateana eta egosteana ite. Gero ingoizko gurize batekin da azalan, kokodrilun azalan markak bezala zea ingoizko, begilek ingoizko 2 pelota, mingaine jarriko jo. Hemen dazkeu, konfitauteko meloie eta konfitauteko keixek. Oan,
formi mandi joula, bukautu daukagula, komeniko zan, 2-3 reposatzie osgailuen. Ta labin sartuko dugu, 300 gradota, hori bai, plipla baten inberdu, 7-10 minutu asko joka. Bueno, eta apaintzeko ingo dugu, deitze zaiona, glasa reala. Da, igotako azukrie, limoiure eta zuringue. Nahaztuko dugu eta kartutxo batekin apaindu ingo dugu. Labetiken pasadeunin, behin erredeunin kokodrilu, inberdeu ostu. Ba, nik igual goizin erretzet eta gero arratzaldin etortzen naiz apaintzea. Ba, urtero, 5-7 bueltan ibiltzea. 7-8 igual urte maten izendi, baina hor ibiltzea. Batek, ondarruko marinel batek kokodrilo osue zien, bai, baina ez. Bestela, osue sekul ez saldu. Pentsatzeko, kilue guk aurten salduko du 58 ira, baina pentsau zemat erten zion, 12 kilo baldin ma zuekin biderketa. Bueno, Joseba, hemen dauke gaur indeu mazapanezko kokodrilue. Ea, itxaso arrantzo hartatzeken egun joiteko maten olakoi garrapatzeken. Bueno, eskerrik asko, eta jo! Hau painazio eta eharra mazapanezko kokodrilue indegena. Egia esan, nik egiteit eta gaina ikeak utzita. Artista utza aiz eta launa hundit ja. Egia esan zautzen, xerraz gozotegia mitikua bizitza guztien itezien kiston kokodrilo zarra baino. Handik hasi eta areaino. Eta itezien da pusketa saldu, eta pusketa saltzeguanean ematezien zenbaki bat, eta gero burua sorteatu iteguan. Bai. Ni oso salian itzan, mazapana kokodrilua. Kokodrilua gaina izan duen bezala, hainbeste mazapan desberdin da hor frutuekin, eta eskerrik asko, jarraitu horrela, goxatzen, eta eak usten, gudan hoi. Mil esker, Inazio ondit ja. Bueno, gurekin jarraitzeko, guriakin, alegia. Hemen txeko automatia irugiarrakin, zerba botakoitu berta, eta gazta raiatuare bai botako jot. Eta gero ja, gnokilak sartuko ditugu bertara. Eta zuen gnokilak ingoitu zuek, gero egozi segituen iten dia. Gnokilak iten dia, uretan sartu, eta geruzaino etortzen dianean inda daude. Horiek, historia. Orduan hemen, guain, behitu. Irin pixka botako jau, taula gainean, gehiagi etzigu bota berri dina, Pixka bota, vale? Hemen zekau, orea prestauta, vuelta eta vuelta, iti jabadidez puska bat, beste bat, eta beste bat. Eta honekin ningo zuena da, txak, eta txistorratxo bat. Nahiko fina egin bihardak, baitu, ni bat launduko zutiten. Horrela xe, pixka bota, vale? Eta hola da honian, baitu, nahiko txikikin berdia, ez telako gizon katxarroa gartatzitu. Eta ez te konbenio oso ondiak. Honekin adidez, bihartz eta terdiola, tak, mantxu egin bihatza ez mozteko, Vale? Eta gero hartze zuen bat, teite zuena da. Trak, eta hortxe gnokila egin da. Naha zure bai, forma pixkate matezako, borobila, teitezko. Trak, eta hoxe da gnokila, horrela xe, vale? Gero egostea botako izkiu, eta beste saltzakin naztuko jo. Venga, hau zuen kontu, hemen erraminta, eta peatzen hartzen bazaizu dana, irin pixka bota. Vale? Bueno, esan dakoa, nik zerba moztuko ditut, berta bota, eta bagoaz, txerrek itxarraka. Bueno, eta lagunak, badakizue, abenduan gaudela, eta abenduak 18 eguna hundila dakau, maratoian eguna, beti bagizue, xosak biltzen diala ekimen baten arira, eta aurten, da, bizibedi, biziposa, sartzaro txukuna eukitzeko, eta hori ikertzeko, azkenian xosak berdia, eta aurten horrea dijoaz, bildutako diruak. Bakizue, hemen azpinateatzea bizuna, eta bestela egun bertan ebai, deitu, eta zuen ondartxua jarri, danon arten zehoz etxukuna iteko. Bueno, jarraitzeko, eta zuek, ja, txitxarek eta hola, ja ez dazkazue, Azteko goguak intzaudete, lasai jutezeate, o 20 urtegin lasai o jutezan bat holtza gainea. Hoi beti dago, azkenian. Eta gaina biharrezkoa da, Hori ez dauen egunean, seinale txarra, zuto txarra. Bai, hori biharrezkoa da. Eta asko ensaiatzen dezue, oain gutxo ensaiatu berdezue, o gaztia sinatenia baino gehiago, etzekiat, Gaztia baino gehiago, zaila. Azieratan, kasi lokalian bizikinan. Ja. Jota da gordu zazpi egun. Bai. Gauza goin oso diferentia dira, bueno, zeiaketan gara, aprobate
Astian zema biharren saiatzen zuen, nola moldatzen zeate? Azken bat, bi hori biltzen gara. Baina, bueno, oine Oinatik askotan... jarraitzen dezu bizitzen danak, o nun bizitzate, guain ez? Ni arrasate zu... Ni atxal da bizina ez, gorka oinatin, jerko lehazpin. Inorre orduan, danak bikoten Bai, etxen, bai, hoi da. bikoten herrian. Ni bere garaian arrasate aldea joan etzan, eta baia urte asko ja arrasatear, erdi arrasatear, oinatiar... Arrasaten oinatierra eta oinatien arrasatearra. Kasita marrara izatea. Baserritik geiztean herrira, beti baserritarra, eta baserrin kaleumia, azkenin, Hoi da. Hoi da, ala izatea. Baina, nea itxamape arautzeko dia, eta hoxe, arautzen, kaleumia, eta kalian arautzekoa. Ala izate. Eta tanak ingustoa, ezta? Bai. Aitor, ribasek ja sautza aldian ibiltzea izela, ezta? Bai. Jose, Aitor rodeketa. Tarteka beltatxo bat emuten du zarotzetik, bai. Maleko pasitxo bat, eta bizilgetan ibili, eta bai, ondo ibili da. Ondo, bai, bizilgetan ibiltzeko sautza hobiak hango maldakin baino, ezta? Bai, noski, bai, ya lo creo. Bueno, hankabola gehiago iteian, sautza baina. Sautzane hankabola itei nahi duna, aia aldea, opa aldea, venga gora. Bai. Bueno, nola xesteinok horiek? Ondo. Bueno, eta proiektuak, alde bate utzi ezuen proiektuak, horiek bueltatuko zeate, o nola zaudete guain historio horiekin? Bueno, Durangon gauz, Durangon aspaldiko partez beti egon gara barrerati beste aldian, eta aurten zela ongo barien barrera barruan, hauxe biziteko goguak egin, eta abese harrera dakon, eta dakon vinilo eta disko horreik, eta... Seguru ona. Baina, Durango bestela beia esperientzia politia da, zati, kulturgune hola garrantzitsua da, eta ja bakar inguruko artistak eta ikusten, eta liburuak, eta, gauza, edarra da. Eta hor, egongo zeaten egunetan Durangon, ze ongo zeate? Danak une oro, txandaka, o nola moldatu behartzeate? Hortan gabitzen kalendario bat ezai, baina ez dakit, azkenean saiatuko gara, lauroko goten. Gaur horrengo gunean, lauroko gongo zate? Nek uste. Guantxe zue bilok ez, geho area. Bai. Norbait joango da igual komunera txigetia, baina... Ondo. Principios laurok. Ondo. Bueno, hemen txe, itxoin berduna da baina niokia bekoraka etortzia, bertan jarri, eta nik hemen gazta bota hartziotone. Bueno, eta... Ze, balda errezeten bat esate zuena. Hau jate jau, beti kontzertu eta gero, o bokalio bat, o lehenu, o txuleta jatea jute gaituko, balda gazu hor zerbait ola lotuta, lehenotikan mantentzen dezuena. Bueno, egisa da, lehen hau, gaztetxetan jote zen kontzertu honetan, plato tipiko esan, lomua pipar gorriek. Lomo completo, no? Hori zan, ja etzak aldetzen, bat esan da, gaur zer da faltzeko, basegitzen zer da faltzeko, orduan aurreko gune emetzen lomu ez jan. Ondo. Bueno, eta hemen txe, itzen da, ja, platera eratzia, galditze zaigu hemen, Beitu, hauek bertara bota. Esaldi zuten, ikuste zuen nola gora egotzen dira, bai, ja dago. Ja, inda zeudekola, egosita. Iba, en plata enbia zuzu artisti esazela, igual, oine, denboraren orbainak diskua zela, horre erloju bat areskua ertzen da, haen formako zerbait jaiten duzu, Basekat, prestauta hemen zeu ez bai zuentzako, nik o zu egingo zue? Hasta que, zeuk esan. Betu, nik hau akarri zuet. A ber, honek erlojuan antzabazekak, Purtsa, bai. Bai. Ze, ingo zuek? Edo ni botako egit? Eta zuen jokilak egiten garraituko zio, ze? Zaiatuko nauk? Ba, emuna, a ber. Venga, ba. Ez dira automatia urdinain, Ikuste ja zuen erlojua urdina zekakela, eta... Egia esan, bai diskaran portada ze... Kainerua, no? Bai, horre, Nestor Rampilleta ebilida. Nestorrek? Bai. Osea, erasokuak. Horre, torrituan lenguan, hortxe, zekau dizka. Bai, ikusi dut. Vale. Bai, artistia, crack. Eta oso gustora gatu bai, eta, esan duzu moan urdina koloria, gure lehenengo diska zan gorria, gero urrengoa berde antzerakoa, gero naranja antzeako helmuga, eta haungoen esan gai, urdi toke batekin eta alatemu, eta... Ona. Nestor Riesan darek tita. Artista, Nestor, haundit, ja. Ona. Osa, zaustarrak ebasek hor kutxua orduan dizka hortan, Bai. Vale. Zautzen artista asko, hau. Artista, bai, de la pista. Lutierrak eta, bai. Ona. Bueno, hemen, ondo ateatzeko ez dit gehiagi botako. Ekio, jaten txukuna jarriko ditu, bale? Hau dana botako eskio, eta gehiago jarriko jo. Baino, behitu zak. Hola jarriko jo.
A ber, ondo ateatzen zaiten. Erlojutxo. Razio txiki bat. Vale. Ekarri bestia. Nioki horiek, barroa. Zer? Konpara bengu, igual. Karri orronduan, a ber, hori guain kenduko eskilau eta a ber, segertatzeken, a ber, tenteke atzean. Ondo, hemen batek handia egin dizki eta bestia txiki bat. Aldamenean. Eta zer da, zer da, biak barru? Dana ona, dana barroa. Hemen osagai honekin, gauzak ondo ateatzeia. A ber, hola jarriko ju. Txak. Eta txak. Razio txikitia. Earra. Baino, indi jau, erlojua. Guain, etzekia zulua badaun alde batetik bestea pasatzeko ondarra horre. Ondarra falta. Bueno, bikote, azteko eta behin, eskerrik asko tortzegatik. Zeuri, Josegoa. Inde zuen lan guztiatik hemen joki egin dain. Eskerrik asko. Eta, aia, kontzertu batien ikuste gaituken. Ados? Anima. Hori da. Animatuko nau. Gaina kuadriakin hor, beti. Ni beti gazte nauk, baino, 20 urte berare ondo torko zaitek. Agur, lagunak. Hau palatzen. Agur.